baten entrenatzen ginean kamiseta gabe eta kantxeruak jasteko esan zigun. Eta gu babesteatik handa. Arriskutsua zalako gulurre autatu ginen izerdi egin geho pistana zaitu ginen kara gur erraboteako postura eta zakeo behi zitzaion zait ordenan zaten ose jartzezu igual patronatu, deporteko patronatu igual dedikatu zu guarrituta eratzo zumaia jolazten ezean tenisko pelota egin, baina pala eta goma.